zoriona egin gaitu Jurdanek, etzan seiatu gabia, lehen ere txapela gertu egitakoa da. Eta gaurko egunez, egun berezi honetan, Euskaldun Arantzako aberri eguna, Jurdanek Euskal Peruta gertuko sari nagusiko txapela jantzi du, sekolako partidua egin da. Eta egila esan, bere kirori bilbidea pelotaz aparte ba, neiko aberatsa da, eta bere aurreneko txapel nagusia gaur bintzat lortu. Orduan, ba, Jurdan, zorionik eroenak, zestuar lanon izenian, eta ba, batuera joaiz, duen txokot bere joaiz, eta ba, bat zetokatzean. Altu noen ikistek hasi eta hitz batzuk esan behar. Orduan, zesan da zilo azkakin, eta zesan edekin. Gondo. Oye. Oye. Bueno,